magiko bat daukagu eta ikusten dugu guztiak hortxe zaudetela. Pozen gara. Bueno, ITV-ren aurtengo maratoi ondo dakizuen moduan esklerosi anizkoitzaren ikerketaren alde egiteko eta egun hurbiltzen ari da eta guztiek motorrak berotuta daukagu bustitzeko garaia eta guk busti nahi dugu. Etengabe errepikatzen ari gara, geldi ezina garela, indarra batuta orduan badakizu, hortxe dituzue laguntzak eta helarazteko bideoiek guztiak baliatu, lagundu eta hartu parte ITV maratoian. Bueno, Antzaizpak, hementxe, aurrera egunek 5. saio bat gaurekin. Hoi da. Zainoa Maider. Gustora. Ondo, gustora. 592 euro. Txarrak ez. Txarrak ez, oso ondo. Zer egingo dugu diruarekin? Ez gastatu egin behar da, hau. Gastatu. Bai, gastatu egin behar da. Erdi bana? Edo Maiderrek utziko dio Ainoari diruaren zati bat. Erdi bana. Igual lengo du kantu afari batola guk nahi dugun jendeakin. Bai, eta nor litzateke, zuek nahi duzuenetako bat? Bat adibidez gure aizpa Arantxa. Ados. Baina ze abeslari... Baina ze ona, ze plan ona. No, abestu zuek, kantu afaria zuena. Kantuzale. Fenomeno. Oso ondo, eskak, ongietorri. Txe dago, Lim eta Jon, bestetik, 3. saioa gurean, final bat jokatuta, ia zakua ere eraman da, 226 euroia zuenak dira. Ja ondo, ez da leku hartuta, Libe? Bai, ja lasai guztiz. Ze irakasgai atera ditugu aurreko saioetatik, Jon? Komodine, harina bera bidela. Eskerrak! Bestela nik esan behar honeta, irakasgai horiek guztiak aprobetxatuko ditugu, eta gaur ere saio fina egiten dugun. Ados? Animo bikote. Ziortza, Lore, ongietorri, ze moduz? Oso ondo. Bueno, lagunak pisukideak, ikaskideak, ziortza ze ondo. Pisuan non bizizarie? Gasteizen. Gasteizen. Jarduera fizikoaren eta kirolaren zientziak ikasten. Ez, bukauta. Akabe guia. Bukatuta, ja. Ez, baina, ez da sekula bukatzen ikastetik. Ondo, ikasketak amaituta eta nahi masterrian, Lorea. Ondo, eta dirutsuarekin, ziortza, zuk bizikleta bana izu. Bai. Lapurtu egin dizote Ostiztien. bizikleta. Lehenengo urte ostiztien. Zondo publiko hor. Zer gertatzen da? Bai, lehenengo urte ostiztien da... Lotuta utzita ere. Bai, apurtizten kandauen. Apurtu. Bueno, bisikletarako behar dugu dirua. Edo Thermomix baterako. Claro. Izango da. Etxean purak egin behar dira. Etxean purak egiteko Loreak Thermomixa nahi du. Orduen, dirutxu eskuratu behar da. Eskerrik asko neskak etortzi garren, hau pasuek. Jarri Thermomisa bera ere telebizari begiraz, mi luze aztera doa! Azi aurretik, honek txalo honak nonditatoz. Hauei dator maizpide barnetegi zoragarriko jendea jota! Eta beti errepikatzen dugu gauza bera, barnetegi batetik publikoa datorren ero, tentazioa barnetegi batera joateko. Hartuko gaituzue? Egingo ditugu mi luze batzuk eta... Bueno, egingo guzera. Ondo, barnetegi batetik, gaztetxe batetik izan zirekeen bebai. Bueno, ispirituz. Gaztetxe batetik izan zirekeen. Gaztetxeekin egingo dugu jolaz, aste parean, nordu Maira? Ni. Ondo, Maider, gustatu zaizu, gaia? Gaztetxeen izenak, ia non dauden. Asmatu beharko, lotura horrekin hasiko dugu gorko miluze, guazan denpora. Maravillas. Iruña. Oso ondo. Utzuzulo. Zarautz. Enbata. Baiona. Ez? Zazpikatu. Bilbo. Oso ondo. Lakaxita. Irun. Zoragarri. Enbata. Ai, Endaia. Aupa. Zizpa. Baiona. Aupa. Fenomeno. Eta bide batez, errepasoa egiten hasita, aze gaztetxea ditugun, Euskal Herrian. Kale egin dugu Enbatarekin, Endaiakoarekin, akaso gazteena delako, 2016an ireki zituen ateak, Putzuzulo mitikoa Zarautzen, Maravillas Iruñean, Zizpa Baionan, hauek asko berritxarrakek kantu baten ere aipatze dituelako, ez da, Lakaxita Irunen eta Zazpikatu Bilbon aldezarrean, zoragarri hau ere, eta zoragarri zuek, 60 puntu! Ederto! Musikara egingo dugu saltoa, Libe, Jon, hasteko prest? Bai. Nordu Maira? Hartu leku Jon, mesedez. Musikariak alde batetik, abesti ezagunak bestetik. Libe, iegokin lotzen ditugun, haupa Jon, sortean, denpora. Ertzainak. No Time for Love. Oso ondo. Delako. Sea of Confusion. Oso ondo. The Rolling Stones. Piece of Heart.
Ez? Aretha Franklin. Think. Osondo. M.A.K. Barkatu ama. Osondo. The Rolling Stones. Angie. Vale. Da Janis Joplin. Piece of heart. Wow! Piece of my heart, baby. Ze ondo. Ez bereziki zuen edo gure belaunaldiko klasikoak ere? Ez. Bueno, M.A.K. zegoen garaian zuek baina... telebistari begira ere, ez? Klasikoak garai guztietako egia da, ez. egia da. Bai. Eta demoran ere bidaiatzen dute argi geratu denez. The Rolling Stonesen Angie balada zoragarria, Aretha Franklinen Think noski, Belakoren Sea of Confusion, Janis Joplin, hau bai, hau gure belaunaldiko noski, Janis Joplinen Piece of Heart, M.A.K. barkatu ama, ez dut berriro egingo kantatzen zuen, eta Ertzainaken No Time for Love. Zuek denbora bai, eta sobera gainera, 60 puntu! Ederto! Ziortza Lorea, lanien hasiko gara. Beldurtuta? Ez. Nortu maira? Ni. Lore hartu leku mesedez. Musikarekin jarrituko dugu, baina Euskal Herrian aurkituko ditugun kontzertu aretoak. Izango dira, orain lotu beharrekoak lekuarekin. Hau paneskak, sorte honden para. Jimmy Jazz, Gasteiz. Osondo. Totem, Iruña. Ez? Central, Iruña. Ondo. Ai. Azkena, Biarritz. Biakatx. Doka, Donosti. Osondo. Atabal, Biarritz. Totem, Atarrabia. Vale. Azkena, Bilbo. Hau paneskak. Zoragarri! Bildu litezken puntu guztiak bilduta, hiru bikoteak oso fine, eta berriz ere esango dugu, ze areto ederra ditugun Euskal Herrian, kontzertuak emateko, Atabal Biarritzen, Totem areto erraldoia Atarrabian, Doka Donostian, Jimmy Jazz Gasteizen, ez da mitiko bat hau, Central aretoa Iruñean, eta azkena Bilbon. Eta azkena egindako taula ere zoragarria, 60 puntu! Ze ondo hasi garan. Zego goa kontzertu batera joateko, orain, Bai? Joango gara. Edozein momentu. Beti harrapatuko genuke kontzerturen bat. Orain hori bai, kontzertuetan ez bezalaxe. Bueno, kontzertuetan ere, isil-isilik egoten zareten horietakoak zarete? Egon behar da. Bueno, kontzertuaren arabera. Kontzertu batzutan... Kantatu bai, berba eginez. Berba eginez, Hola. Orain moda berba egitea dalako. Hori da. Modari uko eginda, isil-isilik ariko gara orain, hartu lekua, nahi duzunean. Ainhoa, berriz. Ainhoa, oso ondo. Izilarazten ditu nik ondokoak, hori oso txarto dau. Ez. Da gero esate dute, ilaski da. Guau, giluzekoa. Haze genioa, ez da? Isil-isilik orain, Ainhoa, lau kontzertuak, demora. Lo, ametsak. Oso Zoragarri. ondo. Hotza, sustoa. Kalambrea. Hotzikara. Oso Zoragarri. ondo. Txea, Baserria, Borda, Ermita, Liza. Kusingo dut. Atea, Ataria. Segi. Ainhoa? Ainhoa beste zezerra dira Estraio esgarri marraztu hor. edo. Ataria, ez da Borda, Udaletxea, Bai! Ondo, banderak falta, baina udaletxea oso ondo. Txasoa, Txasontzia, Batela, Gertu? Belauntzia, Txalupa, Bota. Transatlantikoa, Ez. Kanoa, Zer da hori? marraztu dena? Jatea. Jatea! Bikain! Oso ondo! Ona, Jose Miguelena batela, baina Antxonena... Antxonena jatea. Bai, aipatu nuelako saioaren azeran, gustatuko litzaidakela hemen, pilatutako diruarekin jate bat erosi, eta jarriko diot Kike izena. Bere omenez, hortxeago ekimena. Oso no margotuta ardokopa, Bai. Ze batelean ardokopa ez dakit. Jate batean, ja. Klasia. Neskak, Laurak zerakustaldi, hau pasuek, laro puntu! Libe eta Jon, beste egin behar. Bai. Ingo dugu, Libe leku hartzera doa, ja. Ea ba, Mintzioka, marrazten,
ondo modatzen garen. Eta Jon, agurra, Opa bermio, guazen, denbora. Isilik, isiltasuna. Zora gari. Ondo. Arrazki bat orain. Mendize, Ibarra, Edurre, ez? Zu mendize? Zerra hori? Ah, animali bet. Ah, Dinosaizue, Saldize. Bero? Vale, Zebrie. Bai. Ra, oso ondo. Zer da hori? Begize. Vale, teleskopizue. Zora gari. Izar barik eta iritsi gara. Bakile, Santageda. Santageda. Lokarrizek. Ah, Abarkak. Abarka, Au. ederto. Eta abarketara iristeko, Santageda ere asmatu dugu. Ja, bidea zailtzen nolabait, ez dagoazen ikuskizuna eskaintzera. Zer da, hau beste lau, 80 puntu! Ziortza, Lorea. Hasi gara horrela, zoragarri, denek ariketa guztiak burutu dituzte, zuek ere? Bai, bai, bai. Ezta? Espero. Norba, Horremilloaz. imintzioka, bietako bat, aditua edo? Wow, nor joango da? Gadetuko izuet orduan? Lorea joango da, oso ondo. Bueno, aipatu dugu, gorputze ziketa eta kontu horiek, imintzioka, ea nabaritzen den. adierazpena, bai. Adierazpena eta ondo trebatuta zaudetela. A ver. Lorea Erne, denbora. Korrika, Saldize. Idize, Zezena. Ez? Arrantza. Robin Hood. Wow. Makillaje. Bai, oso ondo. Ea marrazki hau. Pastela, Borobile. Ogize. Oso ondo. Ondo. Hau asmatu behar dugu. Horror. Bizikletie. Pedala. Venga, Bero. Txirindulari ze. Bai. Eguzkize. Katue. Zezena. Gerturatzen ari gara, Lorea, denpori Txise. dau, Txakurre. Astoa. Bota ziortza, bota. Beize. Zezena. Ez, Idize. ez, Saldize. ez. Zer da hori, Lorea? Ez que ez dakit. Ez da Doraemon. Bueno, hartu lekue, Lorea. Zertarri, Lorea. Txala. Txala, bai, zezena, behia, oie guztia bota ditugulako. Eta Loreak, entzule edo ikusle barkatu txirrindularitza zaleek harrapatuko zuten erreferentzia bat. Espero. Ze txirrindularik ospatzen zituen horrela garaipenak? Nortzen? Ez dut gogoanik orain. Bueno, bazegoen txirrindulari bat garaipenak horrela ospatzen zituenak geziarena egiten da horrela. Nora joan garen txirrindularia asmatzeko, baina asmatu dugu azkenean. Baina oso ondo, 60 puntu. Ja. Hitz askotuaren momentua, eta, bueno, markailu bat bete-bete eta ze hasiera, hiru taldeek. Baia jarraipena baten diogun. Hitz Ja. askotuan, ordue. Ni, Maider. Bale, behar dugu. Aizpen arteko konexio hori. Probo honetan be. Guazen, denpora. animalia, Katua, desagertua, dinosaurioa, Zoragarri. erlijioa, katolikoa, emakumea, paso, mari, mitologia, paso. Hildakoak, iriobian, idatzita, lapida, paperean, nekrologia, ondorengoentzat, testamentua, Oso ondo. Zoragarri. txirrindulariak, bizikleta, Mundial. lakatza, Oso ondo. Ama Virginia falta izan zaigu, ez zaigulako hemen agertu. Bestela hori ere asmatuko genukelako. Baina, bueno, Mariatik Marira. Mari. jainkoa, Mari. jainkotza Bai. osaten zuen. No? Gertu, beste hirurak oso ondo, 60 puntu. Erko. Libeton, hitz askotua, norduen. Neu. Jon, hartu lekuen.
Hortxe zeuek ere asmatu behar. Badoa zelako. Zaizpak aurrera. Guazen, Joan, denpora. Euskal Aventuran, Ibili. litro tardi, Errepikatu. litro tardi, Kantinplora. gorrentzat, Sonotonea. pelikulan, Azpitituloak. Bikain. urria, 14. urrengoa, Azaroa. Osondo. unibertsitatera, Autobusa. jatekoa, Taperra. Bikain. tambolina, Txistua. Osondo. Bai. eskiatzen, Makiak. igotzeko, Telesilla. Euskeraz? Teleaulkia. Osondo. Bikain! Bale. Zagin minuteko errekorra izan ote den, baina errekorretik urruti ez, 6 zuzen eman da. 120 puntu! Ziorta Lorea, bestorren beste beharko genuke, langa oso goian gaur, eta ariketa hon egiteko zeuek ere tartartu beharko duzu, ordu maira. Ziortza hartu leku mesedez. Ibili zarete, Lorea, ensaiatzen, eratona? Piskat. Piskat. A ber. Ondo. Bastorte honeskak, guazen, denpora. Animalia, Txakurra. lepoa, Zaldia. luzea, Jirafa. handia, Elefantea. paso. Gu, Lagunak. ondokoak, Bizilagunak. Ondo. leirek, Tatuajeak. iaz, Erori. monitorea, Lana. zertan, Patinaje. bestea, Badminton. Osondo. biok, Miluze. ondoan, Zakit. Osondo neskak. Bai, bikotea zelako, biok bikotea osatzen duzu, Eta lagun bat aritu da badminton irakasle lanetan orduan. Bai, hemen txago. Zoi horrelakoak tokatuko zaizkizu, ez? Hemen txedaunon. publikoan. Publikoa. Publikoan. Mire. Denetarik eizu, leire badmintona, erori, dana. Dana gertatu zaizu. Batetik zuek 40 puntu eta bestetik txalo eroa leireri ere, txalo denon. Marta Ayuda, berron puntu, eranon. Tolosa Bermeon berron 60 puntu. Gernika Largotan 160 puntu. Eta Teiboren berbak, liburu bat eskuartean, Goiatzen Labandibar, Amez izeneko liburua idatzi du berak, gure lankidea da. Zora, Egin behar dugu. txalo eroa berari ere, mesedez. Goiatzen liburu hartuko dugu gaur, Teiboren berbak egiteko zegogo daukadan liburua irakurtzeko. Hau norena da? Bueno, esango didazu, ezta? Eraman, Bai, gatetu, gabe. Bale, liburutik atera ditugu. Berbak, neskak, Ainhoa Maider, hasteko prest? Bai. Guazen, denpora. Zutikako aga. Zurkaitza. Prestatu, txukun jarri. Atondu. Gorrotoa, ezin ikusia. Erra. Metalesko objektu txikien multzoa. Jostorratzak, botoiak. Kinkila. Altzarietako kutsatila modukoa. Kasoia. Kabala. Zutikako aga. zurkaitza, Prestatu, txukun jarri. atondu, Gorrotoa, ezin ikusia. erra, Metalesko objektu txikien multzoa. kinkila, Altzarietako kutsatila modukoa. Kajoia. tiradera, Zintzoa, burutxua. kabala. Oso ondo! Eta Ainhoari tiraderaki ez egin diolako, bestela taula guztia osatzekotan ginen, Maiderrek azkenean 60 puntu. Goiatzen ipuin liburua, eta zeuentzat bai, liburutik ateratako berbekin osatutako taula. Iausten diogun, Libe, guazen denpora. Komprometitu, zerbaiten alde aritu. Bai, Libe? Azpia. Komprometitu, zerbaiten alde aritu. engaiatu, Bat-batean, supituan, zamak eramateko ibilgailua, gurdia. guriska, Ziorta? Komprometitu, zerbaiten alde aritu. Gaiatu, Bat-batean, supituan, zamak eramateko ibilgailua, gurdia. orga,
Iskanbila, eztabaida zaratatxua. Kalapitia. Leuna eta biguna. Azpia. Konprometitu, zerbaiten alde aritu. Engaitu. Engaiatu, bat batean, Supituan, demora bugatuan. Errebotean eizan ari ginelako, azkenean Loreak bat zuzen eman du, 10 puntu beraientzat. Ziortza Lorea, aukerak eutxi behar diegu taulari, eta liburuarekin jarraituko dugu, amez liburuarekin jarraituko dugu, neska, 3. taula denpara. Eraikinak lurrera bota. Erraina. Eraikinak lurrera bota. Eraintxi. Otordu oparoa eta bikaina. Otoruntza. Arina, azkarra. Itzaina. Inoa? Eraikinak lurrera bota. Eraitzi. Otordu oparoa eta bikaina. Oturuntza. Arina, azkarra. Zalua. Funtzio matematiko bat. Sinua. Idiak gidatzen dituen pertsona. Itzaina. Gogaikarria. Txaplata. Semearen emaztea. Erraina. Haupa. Orain bai, Tiradera helen iese digula, baina orain errebotean tiraka, 100 puntu bikote. Markagailuak, Ainuak eta Maiderrek Aranon ikusten duzu 360 puntu bildu dituzte. 260 Linek eta Jonek Tolosa Bermeon, Ziortza Lorea 170 puntu. Eta egia esan beste bikoteak ez daudela barkatzeko, Ziortza eta Lorea, ondo aritu zarete, baina alere urrengo errondara pasatzeko nahiko, ez? Ezin. Ezin. Ze esango diegu beste joa? Animo. Sortea. Begira, hori ikasten da, kirol heziketaren barruan dago galtzaile dotoreak izatearena? Bueno. Izen biko zan. Bai, Ari ondo. zaretelako zuen, gainontzeko Bueno, izortzea Ziortza, opata. ez dugu zan Gernikarrazu, bargotako Loreazu, eta esan dugu, Bizkaitarra eta Nafarra, Gasteizen bizitzen, eta zorion txu izaten, seguru. Bai, hori Ikustea beti. baino ez dau. Beti. Eskerrik asko neskak, Zuei. iluzea etortziarren. Zenbatetan iazki gertatu ote zaigun, niri bai behintzat, sartzen zara jatetxera, sekulako gozea daukat. Eta eskatzen duzu gehiegi, behar baino gehiago. Eta gero ateratakoan, betekadak eta bar. Badak aldakaon taberna bat, egoera horri aurre egiteko alternatiba bat eskaintzen dute. Zu sartzen zara, Bai. bokata bat jateko gozez, baina Bai. zertxo bait gehiago ere jango zenuke, orduan eskatzen ezake, eta hala dator idatzita, bokataka bat, bokatakak eskaintzen dituzelako. Dira bokatak, bizka luzeagoak, bokatakak batzuk jango ditugu, eta hori janda gero, sobera duelako ka, beste batzuetan zegertatzen da, sobera beharrean falta izaten direla letra batzuk, taberna honen atarian ikusi dugu, sukaldean beharrean, sukalean aritzen direla lanean, sukalea zabalduta, da sukalde bat kalean, kontzeptu berri bat, show cookina eta aipatzen da. Ondo? Eta gaurko zazpiki gastronomikoak izteko, hau, tema gauza topatu ditugun, Asturiasen ere bai, bertatik iritsi zaigulako beste zazpiki bat, kasu honetan Kandaz erriti dator, honegin beharrean, irabazi ona jarri dute, beste hizkuntzetan, bon apetit, eta bar, buen provecho, irabazi ona. Bueno, Zer da? irabazi ona igual jatetxearena, zondo dion, Sofin, zura garri. Eskerrik asko, Miluzeok zazpikia bialtzi arren Hori da. gustu da, erakusten ditugun. Ederto, irabazi ona, ia zeuek. Irabazi ona. Zer egiten duzuen. Bigarren pasara goaz. 0 puntu, irabazi ona, galtze ona, orain. Zerotik hasiko gara, baina Ainhoa Maider Libeion leku hartuta, ja laguntxu eginda. Helburua da puntu asko biltzea, gero bat abesteri lapurtzeko sakatiran. Oso ondo. Bai, gitxi gora bera. Eta horretarako, Ainhoa eta Maider, orain datoz? Definizioa. Zondo, ja ikasi dute. Saioaren Bai, egiten. baina, espetxa, Ezta? Hortarako dugu lasai, lan bat daukagu eta horixe da. Definizioak irakurriko dizizut orain. Eskerrak. Ea zenbat osatze ditugun. Bio prest? Haupa. Denbora. Hernani eta Astigarragan barra dago, Sagardoa. horixe ba. Jaiotzatik heriotzaraino ezaugarritzen gaituena. Ezaugarritzen, Izena. Izena, oso ondo. Ikuskizun baten estreinaldia. Estreinaldi edo... Ai. Bai, Ai. bai. Debuta. Debuta, oso ondo. Ezaeraren arabera, zientzia ororen ama da, Pazientzia. pazientzia, oso ondo. Zerbait lortzeko egiten den saiakera. Alegina.
Ondo, atuna eta patata uretan egosiz prestatzen den janaria. Marmitakoa. Bikaina, zubererazko U bokalaren gainean topa daiteke. Dieresia. Zizen, oso ondo, zabelkoikeria, jalekeria, bai? Gula. Gula, zoragarri. Larruazaleko puntuetan horratzak sartzean datzan metodoa. Akupuntura. Bikain. Gezur, detektagailua. Poligrafoa, oso ondo! Zer da, zerak ustaldi, badaratzi asmatuta, 80 puntu, oso ondo! Ia, Zutzik erazu arrokeri bat esaten. Hone gauzek arrokeri zetielako. Marmitako nena, marmitxonena bermiekue, Jon? Garbi. Izan Zalantzari daike. gabe? Dino, eta geuze hona udikarak marmitxe baino munduen. Gu, libe tolosarrako gintzat ezkara sartuko gerra horretan. Ez, baukaulako. Bagarronak. Bagarronak. Bagoitza du berea. Venga, gerra. Eta Aranon? Bagarronak marmitxeko. Aranon, zer? Menua zuen kontu. Tripotxak? Bai, tripotxak. Tripotxak dira... Maltze argaina, bai. Vale. Ea, fari erradako hemen, Tripaki ez, Gero vale. kantuak, ez? Bueno, eta gero barnetegian... Barnetegia, txalo beroa, Barnetegian, ostegunak. Ostegunetan. Barnetegia, ostegunak. Bai, esan digute ostegunetan barnetegia, kanpotegia bilakatzen dela, joate direla pintxopotean eta bar. Definiziotan ari ginen, Bai. jateko aipatuta ja despistatu garelako. Libe, Jon, puntua pilatzea komeni. Bai. Ea marmita betetzen dugun, denbora. Zenbait kolore atzemateko edo bereizteko ezintasuna. Daltonismoa. Zoragarri, punta zorrotzeko objektu hau, espezia ere bada. Objektu bat, baina espezia ere bada. Zaporea emateko eta... Probatu, Jon? Probatu, Jon? Jon? Zagit. Probatu, Jon? Hiltzea. Hiltzea, ondo bai, berandu. Hiriko urzikin eta euriurak jasotzeko lurpeko kanala. Urzikin eta briak. Bota, urzikinak eta... Alkantaria, ez tolda. Bai, ez tolda, zen hori da. Magnetismo bereziko pertsonak horixer irateke mineral balira. Mana. Bikain, gizarteen egitura eta joera aztertzen duen jakintza. Soziologia. Ondo, indar handiz, bueltak ematen dituen ur masa. Zorumilloa. Ondo, Johann Sebastian Bachek asko jo zuen. Organoa. Ondo, eta bibote fin eta celebrazioen margolari katalana, Daldi. Oso Daldi. ondo! Bost, Libek eta Jonek, 50 puntu. Ederto. Ondo. Eroglifikoa? Jupi! Ino Maider. Oso ondo. Gero, abertze esaten dugun. Bueno, horiek dira geroglifikoak. Gero. Bikain gabiltz, neskak, eta erakusteko unea da. Lehenengo eroglifikoa, denpora. Ganbarako ariketan nagusi izan zen... Amets hartzaiuz. Bale. Bale. Bai. Ametxetan ikusten genuen, amets hartzari iteken duta arza eta mus, luz hor bezkatuta, amets hartzailuz. Nik uste dut, Maiderrek ikusi dela amets, eta esan dugu, ba, listo. Ni urrutin egon. Bai, ez da? Bai. Bueno, hartza ikusten zen. Bai. Ondo. Hortxe zegoen. Oso ondo neskak, bikain, bigarrena, guazten denpora. Non aurkituko duzu ura? Errusia da hori. O Rusian. Ez? Asia da. Hobeto hori? Oasian. Hori bai? Oasian. Hori bai. Errusia hori, izinik egon naiz denpora asko zalako, Asia hori, gero, asko zobeto. O Asian zegoelako. Bale, bikain. Hirugarrena denpora. Askotan inguratzen zaigu horko. Eskafea. Eskalea. Eskalea. Oso ondo. Guau. Oso ondo. Tekla, esk eta kafe ale bat. Eskalea. Oso ondo. Mundial, esan dugu, ba, gero ikusiko dugu. Ba, zoragarri, 80 puntu. Beste hiru prest, zauentzat. Libe, Jon? Venga. Bai. Bai. Lehenengoa, denpora. Datorrela mikrofono aurrera. Maialen, baderantzun Maialen, ezati. ez. Maialen Arzaiuz. Maialen Lujanbio. Maialen Lujanbio. Bai. Ikusten genuena Maialen,
Maia lehen. Jon Maia izena ez, Maia lehen, gaztetan, eta txirritaren abizena Lujanbio. Ederto, Maialen Lujanbio. Vale, oso ondo. Jone bio, vale. Niri puntuak emateizia zuen bitartean nahi zuen guztia. Ez, bai, no. Puaz, nalibe. Mesedez. Bueno, mesedez. Mesedez. Betikoa, Tolosarra bermeotarrari esaten, ondo portatzeko eta bar. Bigarren eroglifikoa, denpara. Zer izan nahi duzu handitan? Zein da, kenda... Norba? Ken... Nik, Oin ez da... Niki ez? A ber, aizpak... Bai, Nik... Behian? Aria. Aria. Kendaria. Ez? Generraria. Kenaria. Kardashian. Kim Kardashian. Kim ikas. Kimika, ez Kim. Eta Aria. Kimikaria. Vale. Nola bizi ditugun? Eroglifikoak heli, Bai. Ez gauga oso barre polita, Aipatzen badut hau barre gehiago egingo duzu? Hirugarren eroglifiko dator. Adi, denpora. Laino artean dago gaur. Oiu. Ez? Ozen. Ez? Mu. Laino artean. Muñoa. Ze pasaten da? Esan, bota, oiu, garrasi. Zer da? Beia. Bale, eta? Bei lainoa. Beia. Zer, ez duen zuten besti garrasik gor. Beigor. Beia. Gor beia. Beia gor dago. Ze gatzak. Eion. Etxagatza, gamio zen hori zan. Etxagatza. Nola zaten da? Etxagatza. Etxagatza. Zaila egia. Bueno, bat asmatu duzikera, 30 puntu. Eroglio etorri gero. Bai. Eta hitz egingo dugu hemen, danon artien. Sali bihurriak orain. Hauek ere gatzak, Asko behintzat. Baina ez ezinezkoak. Hori. Froga ezagun, ala dela. Goazen, demora. Historia aurreko. Historia aurreko. Aroetako. Ez? Historia horretako bi Izena. aroetako. Bi aroetako. Lehenari. Izena. Ez? Ematen dio izena. Ematen dio izena. Hau paneskak. Erraz. Oso ondo. Erraz. Txikun gozo, lasai. Gozatzen ari gara. Bai, erraz du. Horrela erraza da aurkezele lanak egitea. Ea bigarrengoan. Denbora. Basoetako. Ez da ba. Basotik. Ez da ba. Besotik. Besteak. Beste. Giltzurrunetan. Maskurian. Eta. Tan aurki daiteke. Giltzurrunetan maskurian eta... Tan, zegizan da hori. Eskotan testu ingurua, garrantzitsua izaten delako. Giltzurrunetan, maskurian. Eta, beste non bait. Beste lekure ematen. Ea ba, dena ere ez dugu. Hau paneskak. Hirugarren pista, ea lortzen dugun. Denbora. Zaharraren. Esaera, zaharraren arabera. Arria. Ez? Hau. Hau. Jaurti. Jaurti. Eta eskua. Hau jaurti. Ostean. Eskua ezkutatu hoi da. Eskua ezkutatu hoi da. Vale. Bikain. Bikain. Ea laugarrena. Ze barre maltzur dira horiek? Ez esan induala. Bueno, denbora. Nafarroako lantz. Nafarroako. Ez da lantz? Leitza. Leitza. Udalerrian. Udalerrian. Hain. Oni. Eskainitako museo bat dago. Haupa. Iru. Bikain, eskak, laro puntu. Eta historia aurreko bi aroetako lehenari ematen dio izena, esaera zaharraren arabera hau jaurti ostean eskua eskutatzen hoi da, Nafarroko Leitza udalerrian, honi eskainetako museo bat dago. Zu konstienteak hitz egin digu, Maider, zer da? Arria. Venga, komodina jokoan. Ikus dezagun. Oso ondo! Ederto, komodina. Peruarri museoa, ederto. Anekdota bezala gure birraitona, Peruarri baserri hortan, gorrikinean. Bai. Gure birraitona, ara. Eta han egin dute museoa orain. Bai. Egondakoan nini bertan, bai? Da, ederra lekuek, claro. Bai. Esatza bat, Iñakiri, bide batez. Oso ondo. Komodina, arri bitxia da, Libe eta John. Bikainen, eskak, oso ondo. Eroglifikoetan ezkinen, oso konforme, John? Zaila egiak ote ziren edo? Baina nahi erakutxiko. Ze Libe, barre? Oain dator gorea.
Ez que nahi dut barra egitea, hori da. Ea lortzen dugun. Bueno, esan bihurriak, denbora. Dimentsiorik. Dimentsiorik. Gabeko. Gabeko. Espazio. Espazio. Gunea. Gunea. Adierazten du. Adierazten du. Aupa. Ondo. Bikain. Zoragarri. Arantza ataratzen dator. Hori da. Amen, Jon. Ez dago polemikarik, Bokalak orain. Denbora. Jerotxen. Jertxeen eta alkandoren. Eta, jertxeen eta. Kata gero bokala. Ez da ke? Ez da ko? Ki. Jertxeen eta kidekoen. Ez da a? Euna. Euna. Jertxeen eta. Kidekoen. Ja, ez ze jertxe fina jarri daten gaur, Bai, ondo. Baten ditalako, Bai. baina ezkara nita zitzen. Erakutsi kaltzetinek. Eguzu? Bai. Erakutsi kaltzetinek. Txuriak dira. Vale. Txalo benoa. Ikusten da. Hori ikusten da. Trakala hurrek kaltzatin zurizek. Ausarta, zoroa. Moderno bat. Hori naiz, ni. Horrela egon bitezke luze, Hirugarren esaldi dator, denbora. Eztabaida. Mintzaldi. Bateko. Mintzaldi. Edo. Ez, mintzaldi. Eztabaida. Edo. Auzi. Bateko. Gaietako. Bakoitza. Izan ohi da. Bikain. Eta beste bokal sorta bat orain? Bai. Ea denak osatzen ditugun. Bai. Denbora. Lehiaketa honetan. Berebiziko garrantzia du. Hauetako bakoitzak. Haupa zuek. Ondo. 3 arrasto eta 80 puntu zuen markagailura. Libe Jon, bikain. Dimentsiorik gabeko espazio gunea adierazten du, mintzaldi eztabaida edo auzi bateko gaietako bakoitza izan ohi da, lehiaketa honetan berebiziko garrantzia du hauetako bakoitzak. Zer da? Dimentsiorik gabeko espazio. Eta alkandura eta jertxeen kidekoen korapikoa Vale. ezakitzen. Puntua. Ikus dezagon. Oso ondo! Bueno, puntuak alde batean gutxiseago, baina bi komodoin ditugu. Interesgarri dator sokatira, Ainhoak eta Maiderrek 270 puntu, eta komodina. Libek eta Jonek 170 puntu eta komodina. Bagoaz, sokatira dator. Ondo. Libe Jon, komodina eskuratuta. Bai. Zema kostatzen den irabaztea. Ahí está. Bai. Zebekin hasi, bikote, prest? Bai. Guazten, denpora. Bilboz gain, Bizkaiko zein herritan jokatuko da 2030ko munduko euskal pilota txapelketa. Gernikan. Oso ondo. Neskak, denpora. Zein eskala erabiltzen da lurrikarak neurtzeko? Richter. Oso ondo. Libe Jon, denpora. Zein herrialdetan dago Toronto? Kanadan. Oso ondo. Neskak, denpora. Nola deitzen zaio bertxotan bi oin errepikatzeari? Poto. Oso ondo? Libe Jon, denpora. Piratak edaten du botilatik sarritan, zer da? Rona. Oso ondo. Ez dago hemen, inor puntuak oparitzeko. Momentuz egindako galdera guztiak zuzen eratzu dituzue. Ainhoa eta Maider, segi horretan. Neskak, denpora. Asiako zein herrialdetako lehen ministro izan zen Benazir Bhutto politikaria? Paso. Pakistan, nola deitzen zaio Indiako zinema industriari? Bollywood. Oso ondo. Libe Jon, denpora. Zenbat metro karratu daude area batean? 100. Oso ondo. Wow, eta hori ere asmatu, Bai. Momentuz kalerik bat ere egin gabe. Ainhoa eta Maider, gogor dabiltza. Zuek ere, ala jarraitu. Ainhoa, Maider, denpora. Zein hegaztik jartzen ditu arrautzak hegazti txikiagoen abietan? Kukuak. Oso ondo. Libe Jon, denpora. Nola zuen izena Grimm anaien historioan Hanselen arrebak? Gretel. Bale? Ainhoa, Maider, denpora. Zein idazle lasarte Oriatarrek idatzi zuen Fakirraren ahotsa liburua? Paso. Arkaitzkano. Lau sardina eta... Bakalau. Bale. Eta ari direla gerturatzen, Edo markagailuak berdintzen pixkanaka behintzat. Libe eta Jon, orantxe 26 puntuko aldea besterik ez.
komodina, hortxe dago. Denpora, ze gobernuz kanpoko erakundeko Euskal Herriko arduraduna da Lorea Flores. Paso. Greenpeace, ze instrumentu jotzen du batez ere Xabi Solanok? Kirikitisa. Bale. Maider Ainoa, denpora, pilotako ze txapelketari deitzen zaio Kaiola. Lauterdikoa. Oso ondo. Libe Jon, denpora, Europako ze hiritan dago Fontana di Trevi monumentua. Paso. Erroman, nok zuzendu zuen Oba filma. Komodina. Montxo Armendarizek. Jonek etzekin non sakatu. Erabili dugu komodina. Eta oraintxe daude markagailuak, sokatira hasi aurretan, kenuzkan bezala xe. Baina, Ainoa eta Maider dira orain, puntuak galtzen hasiko direnak. Ainoa Maider, denpora, Monrealgo ze kantarirena da, 300 bertsio baino gehiago dituen Aleluia kanta. Leonarkoen. Bikain. Libe Jon, denpora, zein da zainketa intentsiboetako unitatearen sigla? Uzi. Ziu. Ziu. New Yorkekin batera zein hiri da munduko finantzagune nagusia? Tokio? Londres, nork egin zuen ezagun Moonwalk, dantza pausoa. Michael Jacksonek. Oso ondo. Berare galtzera itxuria jantzita. Moonwalka eginez, Moonwalka egin du zuen sokak, sentitzen dut. Bai. Puntuak bestaldera pasa direlako nabarmen, Ainoa eta Maider 24 segundo eta komodina. Neskak, denpora, Lapurdiko zein herritan jaio zen Maurice Ravel musikaria. Komodina. Ziburutarra. Baina gaizki esaten, Juan. Ondo, erabili dugu. Komodin kontutan berdinduta bi aldeak. Libe eta Jon, ezinbestekoa. Erantzunak zuzen ematea. Denpora, nola esaten zaio ardiaren arrari? Aria. Aria, oso ondo. Ainoa Maider, zeuen txanda? Guazen, denpora, ze gaztiren izenez da ezaguna Irun eta Hendai arteko uhartea? Txingudi? Ez. Faisaia, ze lurraldetan dago Izkiko Natura Parkea? Araban. Kasi dugu. Eskerrak. Araban. Eta arabearrez, Bai. bizkorribili, bueno, ez dakit, lau segundo. Bai. Gozatu. Egin barre. Denpora, gaur osteguna bada zegun izango da etxidamu? Igandea. Igandea. Homeki, Bai. oso ondo. Ondo. Zuzen erantzungo. Baina ordurako puntuak ia bestaldera joan da zuenera bat, Ainoak eta Maiderrek 274. Eta Jon eta Libek 176. Eta zederra, bueno, onerako gauzekin geratzen naiz oso sentimentala naizelako, zederra batzuk bestei txaloak. Aurreko egunien Ainoa eta Maider izan dira, txaloka bestei, da gainera hortxe justu pasatu ziren, Libe eta Jon eta gaur alderantziz. Bai. Zederra. Bai. Libe Jon, bikain gaurbe, urrengo miluze arte. Sokatira erakargarria ikusi dugu oso, eta gaur nabarmen, Ainoa eta Maider finalera sailkatuta. Zegoen gogoa, Libe eta Jonek lanak zaildu izkizuete, azken aldian. Bai. Gaur iritsi gara finalera esan bezala, 274 puntu pilatuta. 856 euro baditugu ja. Katu afari majo bat eta jendetsu bat antolatzeko adina. Eta Erne, gaur zakuan jokoan ditugutan. Azkemila, 287 euro. Gora eta gora. Amaitu aurretik, Lazkaoko maizpide bernetegikoak izan dira eta plazerra izan da zuekin egotie. Egin plazerrak. Bai. Barnetegikoak etorri miluzera, oso ondo gotu gara zuekinetan. Tita esan, Euskal Herriko 3 hiriburu. Zeuen gustukoenak? Maule, Iruña, Gasteiz. Gasteiz. Hiru? Hiru. Gasteiz, bai, Iruña eta Bilbo. Ondo. Zuriak? Tolosa. Iruña bai, zalantzari gabe, Bilbo ere bai. Baiona, oso polita. Beitu, hemen Jaskik? gustu guztietarako daude. Nik Bilbo, Donosti eta Iruña. Esate baterako, benga, ia zer gertatzen den, zakoren bilagoaz. Ai. Euskal Herrian geratuko gara, eremuak. Bilbo, Iruña, Baiona. Hiriburuak, 3 hiriburu. Eta jarraian aipatuko dizkizudan kontzeptuak, hiriburu bakoitzarekin lotu beharko dituzue. Prest? Ja ba. Lehenengoa.
Loraldia, jaialdia. Loraldi. Nik Baiona esango nuke bote prontuan. Neire ala torrezan baina, pero... Lore jokoen gatik, Ja. Igual hortik. Loraldia non egiten da, Bilbon, Iruñan edo Baionan? Loraldi. Baionan esango nuke. Bote prontuan Baiona, etorre zaigu bileita. Bai, fiatuko gure. Inspirazio. Loraldia Baionara, bialdu dugu. Uribarri, Barrutia. Non dago? Uribarri, Bilboko... Bilbon, Iruñan, Baionan? Uribarri, Izkera natik bakarria. izkerangatik bakarrik Bilbo jarriko ginuke. Uribarri. Bilbo. Bai, igual abizenan baten gatik izan daiteke Baionan ere. Ja. Gabriel Aresti, zerekin lotuko dugu? Bilborekin, Iruñearekin, Baionarekin? Bai ez? Bilbo esango nuke. Bilbo. Euskaltegiak izan du. Bai? Gabriel Aresti izena. Bilbo. Bilbo jarriko gu. Bilbo, jarriko dugu. Jurgi Ekiza. Baiona. Bai? Baionarra. Jurgi Ekiza, musikaria Baionarra. Dela diogu? Ainhoa Tirapu? Hau futbolaria da. Tirapu, Ainhoa. Futbolaria da. Bai? Alda, bai? Bilbo, Iruña, Baiona? Atletikeko dela esango nuke, baina... Iruindarra. Nongoa da, Ainhoa Tirapu? Iruña esango. Bota. Iruñekoa. Urrengo kontzeptua da dator. Yamaguchi parkea, Bilbon, Iruñean edo Baionan? Iruñan. Iruñekoa dela, diogu? Azkena? Aturri ibaia, Bai. Bilbon, Iruñean, Baionan? Baionan. Bai. Baionan. Ibaia, ez dago dudarik. Zemos eskak? Bueno, txukun xamar. Zalantza pare bat azkau, baina, bueno. Txukunantze, ustez, bai, txukunantze. Batzuk, ziurtasun osoarekin erantzun dabe bai. Bai, Yamaguchi... batzuk bai. Baki, ze parke da. Basi egingo gara, ikusten iazten nolako bidai egin dugun. Gabriel Aresti, idazlea. Bilbotarra? Oso ondo, Uribarri Barrutia? Oso ondo. Ikain, Gabriel Aresti Bilbon jaio eta Bilbon zendu zelako, eta Uribarri Barrutia, Ibai Zabal ibaiaren ekialdean eta Artxandako mendiaren magalean, justu hortxe, kokatuta dago. Bueno, utziko edazuek, Carmelo Landak idatzi duelako Gabriel Arestiri buruz, bera aritua da, gaian, eta liburua zoragarria da. Ibilbide bat, proposatuz Bilbotik eta bar. Ederto. Yamaguchi parkea, baietz, dio Maiderrek. Zuzena da? Bai. Entzuten, Iruñea, Yamaguchirekin, Japoniako hiriarekin senidetuta bauelako, eta haren omenez, hiriko parkerik garrantzitsuenetariko baten izena. Baionakin bai Iruña, eta zalantza sortu ditu horrek ere, Opa, gero... zena senidetza. Bai. Jurgi Ekiza, talde ezberdinetan, bakarlari moduan bebai, Willis Drummond, abeslaria. Arra. Bera edo taldie? Biak. Baionarra? Baionarra. Sondo. Sondo. Trukakia, neskak, Ainhoa Tirapu Iruñean. Bai. Loraldia Baionan, Aturri Baia Baionan. Izatekotan, Loraldia. loraldia jaialdiakin daukagola. Baina ni Baionan utziko nuke. Ez ginuke muituko. Gero da mutu nahi autola utzi. Listo. Ez dugu erabiliko? Hola, trukakia. Bai, eraman. 7.487 euro jokoan, gaur, miluzen, Ainhoa Tirapu, atletiken ibili zen. Atezain, urte askotan. Nungoa den galdetuta, Iruñekoa?
Oso ondo. Eta zalantzetako batzen hau? Nahiko argi hau. Nahiko argi. Bilbo eta Iruña artean. Bai, atletiken jokatu zulako, despistea, baina bai, Iruñako. Aturri ibaia Baionan? Ba batera geratu gara, eta zalantza hortxe geneukan, Loralian. Hau ezin. Eta zalantza horrekin geratuko gara, momentuz. 7.287 euro zergaitik, zenak esaten du Baionan jartzeko. Lore Gero- jokotatik, Bai. nik uste, hola, o ez dakit? Gero lore jokoekin hasi ote dugun, ez ote dugun. Bestela non? Ez dut irudikatzen ze jaialdi den ere, ze... Udaberrian egiten da, Eh? azken urteetan, bueno, son handia hartzen ari da. Ez Eta genuke jakin. hiri osoa artistaz betetzen du. Loraldiak. Baiona, Ai. Bilbon egiten da Loraldia, 2015 urtetik. Eta seguruenik ez duzu sekula aztuko Loraldia jaialdia non egiten den. Sekulako lonetea gaur ere Miluzen hori bai, 856 euro irabazita, Inoa eta Maider. Miluzeko loreak. Faltan geratu gara,